Gaur egun osasun publikoak nahiko erronkak eta arazoak baditu aurre egin behar dituztenak, eta gure masterrak daukan helburua da hau nola egin aurre erramintak erakustea eta ezagutzak. Horretarako osasun publikoko ikuspegi zabal bat ematen dugu, eta hortaz gain epidemiologia ere bai. Ze epidemiologia osasun publikoarekin batera joan beharko luke. Beraz, epidemiologia disiplina bada, non helburua da gaixotasunen maiztasuna eta zerk eragiten duen jakitea gure biztanleriaren osasunean. Osasun arloan lan egiten duten edozein profesionalentzako zuzendua dago, eta bai bestetik edozeinek gradu ondoa daukana bai zientzia, osasun zientzietan, edo bai biologian, bai farmazian, ingurumen zientzietan, edozein arloko hauetan bai gizarte zientzietan ere onartuak dira, eta baita ere biostatistika jaso duna. Beraz, oso abaniko handiko, esparru handiko jendea hartzen ditugu master honetan. Azpimarratzeko da master honetan daukagun irakasle guztia, daukagun multidisciplinaritatea. Ale batetik daukagu irakaslegoa unibertsitateko bertakoa, eta hortaz gain ditugu ere bai, klaseak ematen dituzten irakaslegoa, lan egiten dutenak Osakidetzan. Osasun publikoa ikasketa, ikerketa eta praktika profesional alor bat da, helburu argi batekin, alde batetik gaixotasuna prebenitu, baina beste alde batetik ere osasuna babestu eta sustatu. Osasuna berez, gainera ulertu behar da ez ikuskera biomediko klasiko batetik, baizik eta justo kontrakoa, determinatzaile sozial askoren produktu moduan, gizarte egituran zenolako kokapena dugun arabera, holan izango da gure osasuna. Opiketik gizarte determinatzaile eta aldaketa demografikoari buruzko ikerketa taldetik, masterrean saiatzen gara lehenengo ikuskera kontzeptual edo teoriko hau aportatzen. Hau da, nun kokatu behar dugu osasun publikoa, eta ikasleei aditzera eman zergatik den importantea baldintzatzaile sozial guzti hauek kontutan hartzea, eta hoien inguruko klaseetan, hoien inguruko hausnarketak eta elkartrukatze dinamikak abian jartzea. Gerora, masterrean zehar ikusiko diren hainbat kontzeptu nun kokatu behar diren argi izateko hasieratik. Gure ikerketa batez ere datza ingurumenean aurkitzen ditugun esposizio desberdinak, bai biologikoak, kimikoak, fisikoak, psikosozialak, ze eragina daukaten umean eta baita ere umea jaio baino lehenago haurdunaldian, zeren ikusten ditugu, badaudela arrisku faktoreak haurdunaldian ere eragina sortzen dutela gero umearen bizitzan. Gure papera, edo guk ematen duguna masterrean honekin lotuta dago, guk batez ere erakusten duguna, edo ikertzen duguna eta ikasten duguna dira aldagai, ingurumeneko aldagaiak, esposizioak, arrisku faktore bezala jokatzen ari direnak eta beraien eraginak osasunaren aldetik. Batez ere kokatuta, esan dugun bezala, haurdunaldian eta umeak txikiak direnean batez ere. Nik ingenieritza biomedikoa ikasi dut eta horrek nolabait erakutsi dit pertsonen osasuna hobetzeak suposatzen daben konpromisua. Argi neukan hasiera batetik nire etorkizuna gizartearen osasunari zuzendutako bidean izango zala eta bertan espezializatzeko master honetan eskuratzen nabilen konpetentziak ezinbestekoak direla uste dut, eta egia esan pozik nago egindako aukeraketarekin. Animatzen dut bide hontan ikerkuntzan murgildu nahi daben pertsona daneri, bide hau hartzeko eta beraien burua zientzia eta osasun komunitarioara bideratzera. Ni biologia ikasi dut, dela karrera pixka bat teorikoa edo gehienrik teorikoa. Epidemiologia asko interesatzen zitzaidan eta nahi nuen materia hori pixka bat ikasteko, ze nire karreran ez zen ikusten, eta batez ere enfokatzea osasun publikoari. Ze
ni naukadan informazioa ingurumenari buruz edo toksinen buruz edo plantei buruz nahi nuen informazio horrekin zerbait egitea osasuna hobetzeko.